Egunon guztiei, lehenengo eta behin eskertu nahi dizuet Hezkuntza Euskadi Google Labs bosgarren topaketei hasiera emateko konbidapenagatik. Arantza aurreko etxea, Hezkuntza Saileko sailburu ordea etortzekoa zen, baina agenda arazoak direla eta ezinezkoa egin zaio. Hala eta guztiz ere, bere agurrik beroena eta topaketak guztiontzat aberasgarriak izateko desioa ekartzen dizuet. Teknologia berriak jadanik ez dira hain berriak, eta ikasirakas prozesuetan eguneroko tresna bihurtu dira, kasu batzutan bihurtzen, baina bihurtu dira. Irakasleok informazioaren eta komunikazioaren teknologia berrien lehen kontaktua duela bi hamarkada luze izan genuen. Gure eguneroko lanerako aukeraz beterik zeuden trena hauek galera eraman nahi genituen, eta hori ahalbidetzeko plan ezberdinak garatu ziren, premia, eskola 2.0, tabar. Plan horiek, zailtasunak, zailtasun, berrikuntza sustatzeko beharrezko apustuak izan ziren. Gaur egun, digitalizazioa hezkuntza berrikuntza planteamendua baino, errealitatea eta aldarrikapena bihurtu zaigu. Ikasleek, ikas-irakas prozesuetan, parte hartzeko eskaera egiten digute 21. mendeko tresna erabilik. Eta argi dago, gaur hemen bilduta zaudeten guztiok, eta momentu honetan ikasleekin geletan lanean dauden lankideek, gelen digitalizazio prozesuan protagonismo handia izan duzuela. Aitortu behar da, berrikuntza gehienetan ez dela bulego batean sortzen, baizik eta ikastetxetako geletan. Zuetariko batzuek bultzatzen dituzuen berrikuntzak hezkuntza sailak abiapuntu hartzen ditu planak egiteko, eta praktika on horiek ikastetxe guztietara zabaltzeko. Helburua beti izan da hezkuntza sistema osoaren hobekuntza. Lehen aipatu dudan bezala, digitalizazio prozesua duela bi hamarkada baino gehiago hasi zen, baina begi bistan dago gero eta abiadura handiagoa hartzen ari dela. Hezkuntza sailaren helburua da 2020 urterako material didaktiko digitalen erabilera erkidegoko ikastetxe guztietara zabaltzea. Horretarako, sare hezkuntza planteamendua abian jarri dugu. Ikastetxeek lan egin dezatela sarean eta sarearekin. Sare hezkuntza gelan planteamendu global horren gauzatzea da, eta gustatuko litzaiguke zuekin kontatzea bide lagun bezala. Gaur hezkuntza Euskadi Google Labs bosgarren topaketak aurrera eramango dituzue. Bosgarrenak, bai, eta horrek adierazten du irakaslegoaren aldetik konpromiso sendoa dagoela digitalizazioaren bidetik jarraitzeko. Badakigu bidea ez dela batere erraza, izan, eta hori dela eta beharrezkoa ikusten dugu irakasleen egindako lana eta aleginak aitortzea. Ikasleen ikas-irakas prozesuak hobetzeko denbora eta energia asko sartzen dituzue, eta eguneroko zailtasunak alde batera utzita, geletan berrikuntzak implementatzen eta etengabeko hobekuntza sustatzen jarraitzen duzue. Zuen eguneroko lanari esker, gure hezkuntza sistema dagoen lekuan, eta nazioarteko errekonozimendua jasotzen du. Adibide bat, besterik ez da, baina hilabete honetan, bertan, Nazio Batuen erakundeak hezkuntza sailaren arreta goiztiarreko eredua kudeaketa publikoaren arloko munduko 5 jardunbide egokien artean errekonozitu du. Horren errekonozimenduaren protagonistak berriro, zuek, irakaslea zarete. Esan dudan bezala, bidea ez da batera erraza izan, ez zuentzat eta ez administrazioarentzat. Aspalditik,
komunean izan dugun zailtasun bat konektibitatea izan da. Zoritxarrez, alderdi administratibo, juridiko eta arautegikoak direla eta ikasteetzen beharrak asetzeko prozesua atzeratu eginda. Oztopoz, betetako prozesua, kontratuen erreklamazioak eta abar, pairatu ditugu, baina gaur, esan dezakegu azkenean, konektibitatearen hobekuntzari ekingo diogula. Apirilaren pasau asteako amabostean, hain zuzen ere, Eusko Jaurlaritzak itxarmena sinatu du konektibitate berriaz arduroku den enpresarekin. Eta espero dugu, urrengo bi hilabetetan 200 ikastetxe konektibitate berria izatea. Alderdi batzuk kontutan hartuta, ikastetxeek 100 eta 600 megako bitarteko konektibitatea izango dute. Urtearen bukaerako, aurre ikusten dugu, eta espero dugu be, ikastetxe publiko guztietan konektibitate berria izatea. Ez dut gehiago luzatu nahi, topaketa hauen jorratuko dituzuen gaiak eta konpartituko dituzuen esperientziak entzuteko irrikitan egongo baitzarete. Bukatzeko, bakarrik eskertu nahi dut Koldo Alijostez Gasteizeko Koldo Michelenako irakaslea eta Jesus García Morketxo Berritzeguneko aholkularia topaketa hauek gauzatzeko jarri duten gogo biziagatik. Besterik gabe, topaketak disfrutatu eta ikasteetxetara bueltatzean zuen eguneroko jardunean hemen ikasitakoa praktikan jarri. Eskerrik asko guztioi eta berringutzaren bidetik aurrera segi.